Maia oso horren gazete gula gure magoa gabe, eta? Nahi. Aurrea Eriz magoa! Bueno, zer mot? Oso ondo eri. Oso ondo. Gustoa. Bai, ikusi errekorrata dena baina. Ikusi zuen. Hemen bueno, gauza bat. Zuk oreja bango dut bakit maitasunezko abesti asko abesti dituzutela, bai edo? Bai. Bai, ez? Ez, komentatuko zuen zikan, gaur saiatuko naiz amodiozko gauza bat kontatzen, baina kartekin. Forma berezi baten, bale? Orduan, karta arrunt hauekin. Baina, nahi beti galera, zuek oroitzen zate zuen lehenengo maitasun hori edo... Oroitzen zate? Bai, ez? Lehenengo maitasuna umeko edukide gure. Bai, bai. Oroitzen zate, ikuitzerakoan nola oio potota jartzen ditugu. Ama, oio potota zein dio. Baina bai. Oio purri esatea. Oio potota. Guerren dian oio potota esan dugu beti, osako oio potota. Edo bihotza esten zenin ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta korrika edo. Ikuitzerakoan gorritxo egiten genien bezala. Bueno, ez nahi kartekin antzeko gauza da gertatzen zaite. Egunero baiekin jolasten egoten naiz, 52 karta dira egunero lastantzen gera, gutxu, gustora gaude egunero, nire egunero lau bost ordu egoten naiz behaiekin, bai? Orduan, gauz berdina pasatzen zait, karta berezi edo hauekin, bai? Orduan, niretzako, baina esku ez ezagun bat ikuitzen duenean, lotxa bezala sartzen zait. Zegoen zite, bai, foro beti gaten, orduan, zer ingo dugu? Leire, zure laguntzarekin, bai? Nijungo naiz kartak pasatzen, horrela, eta esagun azu kitxo nahizunean, kitxo esaterakoan, aukeratuko dugu behan gelditzen den karta, bale? Nijungo naiz horrela pasatzen, eta esango nazu kitxo. Eta aukeratuko dugu behan gelditzen den karta. Zune izunio, esango zu kitxo! Eta behan gelditzen den karta. Ulertu zu. Bai? Bai. Orduan, venga. Nijungo naiz pasatzen, eta zuk esan kitxo nahi zune. Kitxo? Kitxo, portxe? Bai? Bai. Behitu zazu karta mesedez, eta etxean erakutsiko dut, dena ondo ikus dezaten. Bale? Oroitu guztiok, hortxe. Orduan, esan duan bezala, zu karta bat, lastantzerakoan gure eskutan gorritxu edo oio potota gu esaten dugu oio potota jarren. Oio epurdila. Orduan, eskatu behizu lehiren ala zure eskuak ez ezaguna dian beraientzako lastandu pixka baten kartak. Pixka bat, baina, dana batean o banaka? Hola, lehen goiko partetika. Gutxinak, hola. Itxu, hortxe. Zer gertatzen da, kartak ez dute izautzen. Eta lotxatu iten dira, esako zute, bai nola, lotxatu ingoi eta forma berezi baten. Da ikusiko zute, karta bakar bat. Bat bakarrikan, hemen txe, eta egitek usten den, gorritxu iten dela. Bat bakarrikan, gorritxu egiten da. Baina ez edo zein karta. Baizik eta zuk aukeratu dezun karta. Ze karta aukeratu zenun? Lauko zer romboa zala. Lauko romboa, eta ez zute sinistuko, baina bietu. Sakko, lauko, zer romboa. Eria, eskerrik asko. Baina itxaro, hombre. Ez hori bakarrik, oroitzen zatez zuen lehenengo musua bai, izaten da inoiz ez dela astutzen. Gaur erakutsuko zuen, izatzen zuen lehire mesedez, lehenengo musu hori bidaltzea lauko erronbari. Bidalio zuen lehenengo musu hori, eta ez duzu sinistuko, baina bitu, gutxinaka, etortzen da lehenengo musuarekin. Eta Leire, bai eskatuko izut, Finlandiako banda guztianen partitikan zuretzako oparitxo bat bezala gordetzea. Eta orain bai, oie... Eskerrik asko, Leire! Eskerrik asko, Leire!